Frontoia. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapilo askatzeko beste aukera bat izan dute gaur sindikatuek. Lan hitzarmenaren 17. bilera izan dute arratsaldean, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalarekin batera. Gaur bertan argitara eman diren azken inflazio datuak izan dira eztabaidaren puntu nagusietako bat. Esan bezala, gaurko bileran FEBEMek ez du proposamen berririk aurkeztu eta beraz grebak bere horretan jarraituko du azaroaren 28tik abenduaren 2. Hurrengo bilera azaroaren 21ean izango da eta FEBEMekin hitzarmen bat lortzeko bilera horretara akordio bat izateko proposamen eta edukiak mahai gainean jarri beharko ditu. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta langileen ordezkariek adierazi dutenez ganorazko proposamenak mahai gainean jartzeko unea da. Posten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba, eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira, eta ez badago akordiorik, uste dugu, gehiagora joan beharko ginezela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere. Ikusi beharko dugu mailan zer gertatzen den, baina gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Bestalde, Mondragon korporazioak urteroko batzarra egin du gaur Donostiako Kursal jauregian. Oraingo honetan, gai ordenan jasota ez dagoen auzi batek hartu du protagonismoa Ulma eta Oronaren balizko irteera. Besteak beste, Laboral Kutxa eta Mondragon taldeen arteko egungo harreman eta lankidetza mailari eusteko txostena izan dute eztabaidagai. Korporazioa osatzen duten kooperatiba gehienen ordezkariak bildu dira kongresuan. 650 hain justu dena dela, hutsune esanguratsuak izan dira Oronak eta Ulmak ez baitute ordezkaritzarik bidali. Biek ala biek korporaziotik ateratzeko galdeketak abiatu dituzte langileen artean eta autonomia gehiago edukitzeko atera nahi dute korporaziotik. Bere aldetik, Inigo Uzin, Mondragon korporazioko presidenteak defendatu duenez, Orona eta Ulmaren eta bertako pertsonen etorkizuna hobea izango da kooperatiba taldean jarraitzen badute, balioak partekatzen dituztelako eta lankidetzarako benetako aukera asko daudelako. Arratsalde on, Aintzinako euskarari buruzko aurkikuntza garrantzitsu baten berri eman zuen atzo Arantzadi Zientzia Elkarteak. Arangurengo Irulegi mendia aztertzen ari zirela esku baten itxurako pieza berezi bat topatu zuten Kristo aurreko lehenengo mendekoa. Aurrean idatzirik dauka hizkuntza baskonikoan orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzeena 4 lerro ditu. Eta lehen hitza zorioneku gisa transkibatu dute. Momentu honetan, badakigu euskaraz edo, guk de euskaraz edo baskoniko, baskoiez, idazten zutela, berezitasun batzuekin bidea, eta noizkua da, pentsatu aztarnabiek diela, 2000 urte, baina gehiagoko, zaharragoa diela. Bueno, atiek erik egiten dira, goretzako pauso ikaragarria da, euskaldunetzako, eta bueno, mendik aurre horrek ze ematen duen, hori ere begiratu behar dugu. Etorkizunean hor zer esaten duen, zer da, nolako badan bide bat irikitzen dela. Donostiako Udala eta Espainiako Defentsa Ministerioa ados jarri dira. Bigarrenak aurrenekoari Loiolako kuartelen lursaila saltzeko. Eneko Goi alkateak presazko agerraldi bat egin du gaur goizean akordioaren berri emateko. Salerosketa 73,3 milioi euroan adostu dute. Prezio horretan eremu berriaren urbanizazio kostuak sartu dira eta hitzarmena urtearen amaieran edo 2023aren hasieran sinatuko dute. Hortik aurrera lurrak udalarenak izango dira. Udala hiri baten historian ematen diren
momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zen badin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondoren, datorren urtarrilaren 7an, presoen eskubideen aldeko mezuak Bilboko kaleak hartuko ditu berriz ere. Aurrekoetan ez bezala, manifestazio bakar izango da, Baionan ez baita mobilizaziorik egingo eta sarek zein bakebideak eta bakegilek bat egin dute Bizkaiko hiribururako deialdian. Duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. Bilbo, beste behin ere, gure helburuak lortzeko falta zaigun bidea aldarrikatzeko momentu indartsua izango da. Nazioartean Joe Biden AEBetako presidentea eta Xi Jinping Txinakoa aurrez aurre aurreneko bat sartu ziren gobernuburu gisa atzo Balin han G20koen goibilera hasi zen. Afera komertzialak eta geopolitikoak medio gaiztoztuta daude bi herrialden arteko harremanak azken hamarkadotan inoiz egon ez diren puntu batean. Bilera ezen baliagarria izan bi potentzien arteko harremana onbideratzeko, baina atzera pausorik ere ez zuten eman izan ere, naiz eta jarraitzen duten desadostasunak edukitzen, bi herrialdeen arteko erlazioa egonkortzeko prest agertu ziren. Horren erakusgarri, bilera bukatu eta gero, agerraldi bat egin zuen Etxezuriko maizterrak eta nabarmendu marko bat ezarri dutela bi herrialdei eragiten dieten auziez aritzeko, hala nola finantza eta osasun egonkortasuna eta klima larrialdia. Hazkunde demografikoa nabarmen, moteltzen ari da azken urteotan, baina joera goranzkoa da oraindik ere munduko jaiotza eta heriotza kopuruak ekuazio berean jarri eta emaitza positiboa da oraindik. Gero eta biztanle gehiago dira lur planetan eta mugarri bat erdietsi da gaur 8.000 milioi pertsona baino gehiago munduan bizirik. Goizeko 9:00 gainditu da langa. Nazio Batuen erakundea arduratzen da kontaketaz eta badira egunak notizia iragarria zuela, dena dela, oroitarazi du urteko hazkunde demografikoa gero eta geldoagoa dela, 1950ko hamarkadatik aurrera, eta gehitu du herrialdeen arteko berdintasunik ezak nabarmenagoak direla egunetik egunera. Horrez gain, aurreikuspenak ere plazaratu ditu Nazio Batuen erakundeak. Espero dute, 2030ean India izatea biztanle gehieneko herrialdea munduan. Txina da, gaur egun lehendabizikoa sailkapenean. Argindar tarifaren merkatzeak bultzaturik inflazioa 7,2 arte apaldu da urrian, aldiz herritarren eguneroko erosketen saskian, elikagaiak eta edariak bataz beste 15,7 garestitu dira urte batean eta 1,9 irailetik urrira. Erregaiaren prezioak ere gora egin du urrian, 1,1 garestitu da irailetik urrira eta 18,1 azken urtean. Batetik argindar tarifak beherantz presio egin du, baina bestetik erregaiak eta elikagaiek gorantz egin dute. Sokatira horretan argindarrak bultzaturik 1,5 apaldu da urrian Hego Euskal Herriko inflazioa. Espainiako Estatistika Institutuaren arabera 3. hilabetez behera egin du kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago, 7,2an. Azken hilabetetako beherakadaren eragile nagusia argindar tarifaren merkatzea izan da, hain zuzen ere energiaren kostuek eta elikagaiek bultzatu dute gorantz inflazioa azken 12 hilabeteetan eta apurka eragina izan du bizimoduaren garestitzean. Gauza korrela Bingen Zupiria bozeramaileak jakitera eman du Eusko Jaurlaritzak gizarte larrialdietarako laguntzetara bideratutako funtsak 4,5 milioi eurotan handitzea onartu duela gaur Gobernu Kontseiluan. Euskal Autonomia Erkidegoaren 2022ko aurrekontu orokorretan hasieran aurreikusitako zenbatekoa pixkanaka handitu egin da 3 krisi globali aurre egiteko. Gogoratu nahi dizuet, aurrekontuaren hasieran honetarako finkatuta zegoen dirupoltza 27 milioi eurotakoa zela,
Eta joan dela urtean zehar igotzen dirupeltza hau momentuan gertatutako egoera ezberdinei aurre egiteko. Lehenengo COVID-aren ondorioak izan ziren, gero isuri funtsak Ukrainiako egorari aurre egiteko planteatutako neurri bezala, eta orain berriz ere igoera bat planteatzen da inflazioari eta energia fakturaren garestitzeari aurre egiteko. Langatazketan aldiz Bizkaiko metalgintzako langatazkaren korapilo askatzeko beste aukera bat izan dute gaur sindikatuek, esan bezala gaurko bileran FEBEMek ez du proposamen berririk aurkeztu eta beraz grebari eutxiko diote azaroaren 28-tik abenduaren 2. Hurrengo bilera azaroaren 21 izango da eta FEBEMekin hitzarmen bat lortzeko bilera horretara akordio bat izateko proposamen eta edukiak mahai gainean jarri beharko ditu. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkak luze jo du. Eta ez lan gatazka simple bat, hau ja gatazka sozial bat da. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik 11 hilabete pasa dira. Eta oraingoz ez dute akordiorik lortu LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek FEBEM patronalarekin. Gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Dagoeneko 6 greba egun egin dituzte Bizkaiko metalgintzan, sindikatuen arabera arrakastatsuak izan direnak. Beste 5 egun erregistratu ditu plataformak azaroaren 28-tik abenduaren birarte. ELAak astelehenean bat egin zuen eta sindikatuak iragarri duenez ez dute baztertzen greba mugagabea. Pozten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira eta ez badago akordiorik, uste dugu gehiagora joan beharko ginezela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere, ez? Sektoreko langileen eros ahalmena bermatzea marra gorria da sindikatuentzat. FEBEMek aldiz ez duela hori mahai gainean jarri salatu dute. Patronalak gainera igoerak tauletan egitea proposatu du eta ez soldatetan. Horrek KPI erreala ez aplikatzea eragingo luke. Langileentzat kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Udazkenean egindako grebetan ertzaintzaren jarrera bereziki bortitza izan zen. Bada EAJak gatazkan hartutako jarrera salatzeko manifestazioa egingo dute Bilbon ostegunean. Eusko Jaurlaritzaren papera eta konkretu Eusko Alderdi Jeltzalearen papera gatazka guzti honetan ez da posizionatzen langileen alde. Eskatzen patronalari sortzen den aberastasuna industrian modu justuan banatzeko eta beste alde batetik ikusi dugunagatik greba egunetan nola ertzaintzaren jarrera oso bortitza eta hori ere uste dugu hemen denek daukate ardura bat. Eta Nafarroan Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean, enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela enpresak. Hori horrela, 2009 behargin kaleratzea erabaki dute eta horren aurrean Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek etorkizuna etengabe mehatxatuta ikustearekin gogaituta daudela adierazi dute. Salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskaerei. Enpresak iragarri duela, behin opa onartuta, eta Siemens Energy guzti sartzen denean, kaleratze gehiago egon daitezkela, eta gure lan baldintzak ere jokoan egon daitezkela. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Eta Nafarroatik mugitu gabe, Foru Erkidegoan 2018ko abuztutik 2019ko urrira arte 207 banatzailek egin zuten lan globorentzat eta horietatik 80 inguruk harreman finko bat izan zuten. Iruñeko gizarte arloko lehen aretoak ebatzi duenez, 207 bizikleta banatzaile horiek ez dira autonomoak, lan harreman bat baitzuten enpresarekin eta horregatik globo behartu egingo du gizarte segurantzako erregimen orokorreko kotizazioak pagatzera.
Azken aldean, oihartzun handia izaten ari dira itxaraz eta PIASPE proiektu eolikoak hain justu Statkraft enpresak parke eolikoaren proiektua aurkeztuko du bihar arratsaldean Aramaion, herritarren zalantzak argitu asmoz antolatu du enpresak aurkezpena. Bolo-bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote, onurak kalteak baino handiagoak direlakoan, eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilean da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera PIASPE proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestoako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, bestea eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia Zestoako lurretan dago, eta enpresak Azpeitiko batzarraren esandakoan oinarrituta guk mindako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasieratik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitz azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Klima larrialdiaren ondorioak gurean ere nabariak dira. Gipuzkoan esaterako paisaiako badiak uholde garrantzitsuak izan ditzake itsasoaren mailaren gorakadaren ondorioz. Datuek erakusten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela eta 2100 urterako 50 zentimetro eta 2 metro bitarte igo daitekeela uraren maila. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurre ikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurreikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonez sartzea eta Molino errekastoa bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babestiko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaileen artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko urmaila erregulatzeko.
Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari direla esan dugu. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai ari dira jorratzen, COP27 goi bileran Egipton. Aurten lehenengoz, agendan sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Horren inguruan, hitz egiteko aukera izan dugu Lorea Flores, Greenpeaceko kidearekin. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira. Itsasmailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko temperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai ari dira jorratzen COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Azken finean aurten gailurra Afrikan egina ez, gailur Afrikarra deitzen zaio, preziski justizia klimatikoa antzinean egon beharko zuen, ez, eta orain arte ikusitako guztia ez alde batetik herrialde batean garatzen ari da zeinetan giza eskubideak hitz mugatuak dauden, eta horrek egiten du protesta soziala eta nolabait ere egon badago, baina hitz modu mugatuan, ez, eta beldur hori batez ere aldaketari traba gehien jarriko dioten hoien ahotsak adituko direla batez ere, ez, eta horrek kezka bat sortzen du, ez, horrek denak nola ze motatako akordiora eramango digun, ez. Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agendan sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klima aldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klima aldaketak eragindako kalteengatik. Baina presioa honitz daudere kontra, ez, beraz, goiz da deus errateko, baina momentuz ez du itxura sobera honik. Gaineratu du klima larrialdiari aurre egiteko baliabide gutxien dituztenak ari direla kalterik handienak pairatzen. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baliabide ekonomikoak, ez? Noera berean dira inpaktu okerrenak jasaten ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutena direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdi hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Gai zaldatuta urtarrilaren 7an Bilboko kaleak beteko dituela esan du Sarek, duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia gizarteratzeko egingo dute euskal presoen aldeko martxa ikusi. Etzera bidera gertu lopean, duintasuna, bizikidetza eta euskal preso eta euren familiei eragiten dien giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dute kalera Sarek eta Baketiek. Bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu kaleetara. 2 urteko etenaren ostean urtarrilaren 7an Bilbon euskal presoen eskubideen aldeko mezuak 4 haizetara zabalduko dira. Izan ere, urruntze politikari amaiera emateko atarian egon arren, oraindik 19 presok urrunduta jarraitzen dute. Pairatutako eskubide urraketetako bati amaiera emateko atarian daudela esan genezake. Urruntze politikaren amaieran alegia. Aurrera egitea lortu dugu. Naiz eta 19 preso dauden oraindik urrunduta. Orain garaia dela nabarmen dute, gaurdanik asko baitira lortu gabe dauden helburuak. Eta horiek erdiestea neurri batean, euskal gehiengo politiko eta sindikalaren bultzadaren esku dagoela aipatu dute. Baina gaineratu dute funtsezkoa dela jendartearen mobilizazioa. Orain da garaia, orain. Asko baitira lortu gabe dauden helburuak, eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Horrela, jakitera eman dute alegin guztiak egingo dituztela espetxe politika arrunta aplika dadin eta behin betikoz orain arte aplikatu den salbuespen egoera buka dadin.
Espainiako espetxe erakundeek eta Eusko Jaurlaritzako Justizia Sailak beste 7 euskal preso Euskal Herriratzea onartu dute. Inigo Guridi, Asier Badiola, Iñaki Bilbao, Orkatz Gaiastegi, Fermin Bila, Inigo Zapirain eta Alberto Biedma dira Euskal Herrira ekarriko dituztenak. Biedma, Salamankako topasetik Iruñeko kartzelara ekarriko dute. Hilabete honetan beteko ditu zigorraren 3 laurdenak. Zehazteko dago lekualdatuko dituzten beste 6 presoak zein kartzeletara mugituko dituzten. Eusko Jaurlaritzak argitu beharko du Martutenen, Basaurin edo Zabaian sartukote dituzte. Ibai Aginagaren ongietorrian parte hartzea egotzita beste 15 lagun deitu dituzte deklaratzera. Azaroaren 17 eta 18 deklaratu beharko dute Espainiako Auzitegi Nazionalean. Beste 3 lagunek abuztuan deklaratu zuten terrorismoa goratzea leporatuta. Eta kulturan bertsozale elkarteak astearte honetan iragarri duenez, Iñaki Muruak Nafarroa Arenako holtzara igoko da eta berak jantziko dio txapela bertsolari txapelketa nagusiko irabazleari. Bertsolaria ez ezik, bertsolaritza mugimenduko eragile handia izan da. Lan hori guztia jendaurrean eskertu nahi izan diote egindako lana itzulezina bada ere. Informazio honekin heldu gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Olaien Ziart eta Olatz Salvadorren B klasekoa kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Gero arte.